Pentsatuet 3 emakumez osatutako musika talde bat eratzea. Women Power Trio. Aitortu bidot, hasieratik arrate kamari gasatzetik okitxie, ez da estela bat ere gustaten zan. Maisuak maite edo, sudantzan ikustea. Ainoa, ikusi duzura ama Facebookeko laguna duzula? Benetan nire laguna dalako. Masturbazioa. Autodeterminazioa. Da. Masturbazioa, autodeterminazioa, da. Zuloak! Jainkoa dieia, zatan bankia. Asko zaitez gozatu, une bat. Erakutsi jasuna zuloakena eta hola, iruditu zai zerbaiten atarian egon gaitezkela, ez? Irbiban, malenkonia. On the ground, je ne lève pas. Testurarekin azkiba, garaionak helduko dira daztu nahi dudena. Amets bat hildu dela. Oso gertutik bizi izan dugu beti kugutza, ez? Eta orduan, egin duten lana brutala izan da. Bai musikoentzako, bai auzoarentzako, rekalerentzako, bai Bilbontzako eta bai Euskal Herri mailan eta mundu mailan. Televisión manipulación! Adiesete honen genuen elkarrizketa, izan duze nahiko lotzagarria. Bainetzidan, ez ere zan, emakumeaz, da kokainaz. Zei zera, Lander? Arrazia egiten, Taniakin. Taniakin, ja ikusten dut. Bai. Hemen jartzen Tania bakarrik. Nire zuloa izan ditzake. Gabero zutxiztie, pozik egon zara. Bai, oso pozik. Bai, ez da, gamate kamarien.